Datuen babeserako nazioarteko eguna da gehienok gutxi dakigu horretaz. A ber, te digo lo que se, sí. que creo que no existe. Eta bildurra eragiten duen gaia da. Bildurra ez, baina respetua bai. Errespetu, ba, hori zare oso zabala da eta eta horregatik ba hori kontu handia eduki behar da. Horregatik gaur kazetaguneetan oinarrizko kontzeptuak irakasten ari dira. Funtxean norbera beredatuen jabe dela eta inork ezin dituela baimenik gabe erabili, hori azaldu dute. Zer kontu zibili, datu hori ezinbestekoa si den pentsatu, si horrekin tenera, zer egin dezaketen jakin, Gomendi hori eguneroko beste hainbat egoeratan ere baliagarri da, ez bakarrik interneten. Behar beharrezkoak diren datuak soilik eman behar dira edozein egoeratan. Por seguridad, su fecha de Ah, vale. Ehm... Adibidez, hotel batera bagoaz, zein garen, eta nola ordeindu behar dugun besterik ez digute galdetu behar. Identifikatzen gaituen edo zer da datua eta babesa oinarrizko eskubidea da. Europar batasunean lege bateratu bat sortzeko lanean ari dira eta urtebete barru onartzea aurre ikusten dute.